Kaixo, garazistez naz eta atxabaltakoa naz. Dako tamaz azpi urte eta txirrondetxea naz. Ba, nia zintzen txirrondetxean ondela 6 urte. Eta, ba, klaro, nik txirrondetxean hasi baino lehen etxeran beste bekirol, zirela kapoira eta saskibaloia. Eta, ba, zira baten, ba, enosten olako atentzioi deitzen bizikletak. Naiz eta familixan, beti da nik itzegin da bizikletena, jungare garrerak ikustera txikitatik, bizikletan domikero, eta dana, baina ez uste nolako intriga sartzen. Baina gero ja, ba, esan zuztien emigoko taldekuak, JMA-ko ekipuak, ba, behar apuntatzen ditzen, eta egun baten, ba, esan emenga, ba, proba ingot. Proba honeuen, eta ikusten amen, ba, guztien jatela, eta txispa hori hartu notzen, eta ba, horra hasi nintzen. Ba, hori, izan duten bezala, ba, ondo dela 6 urtean hasi nintzen, ba, eukeko nahuen, justu 10-11 itxeko, uste dut, hasi nintzen nien. Eta ba hori, hasiera nahi nintzen hasi oso zentrauta bezala, oza, neta zan, ba, simaz, ba, jugun bizketan ibil eta jazta, oza, nahuen entrenatzen, nahuen nintzen ez ebez. Baina gero bai urteak pasagoala, ba, jugun nintzen, ba, benga, ba, behintzet, astero behin, aterako naz, zer isu hau, karrea guztietara, ze hasi nahi nintzen guztien danetara. Eta hori, ba, azkenien konpaginatzen hauen kapoira, saskaloia eta txarrindularitza, eta bukatu dut bisak usten, eta bakarri txirrindularitza ditzen. Izen zen, uste dut kadetetara pasatzerakoan, kadetetan ja kilometro gehi esau die, hor bai entrenau bida, bai, bai, oin arte nahuna entrenau, ba, hor entrenau in bida. Aparte, ba, klasiak ero behar eta ez dakit notatzen da ez aldaketa ja, ez ari ez dakiz entrenau gehi esau, ikastelan, ba, bai, txokolan gehi esau, ez dakiz zer. Ta, hor duen, gero behar gainera ukin nahuen lexiño bat, belaunekoa, ez gintze errodia, eta ez jaten geratu guztiz ondo. Eta zan guztien, ba, nik gomendatzen dut, saskibaloian ez jarraitzea, ze azkenien da golpe, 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 eta txarra da. Baina, gero be bai, hortaz aparte, ba, guztieta jaten asko txirrindularitza, eta ja, ba, noien, ba, hiru lau urte jungo nintzen ja utzen hauen nien beste bisak. Eta zanen, ba, txirrindularitzan jarraituko dut, guztatzen jat, ez jatuk egin gaizki muten, eta ba aurrera. Bueno, a ber, oso ona. Azkenian ikustu bai, ba, etapak da zela, bat indartxu hau dauela, beste batzuk hau lau, eta ba, justo nire hori intuko bat indartxu nagoen zatea, baina, bueno, gero nik uste dut bai, ba, entrenamenduak zelan entrenau, ze nik igual ez pertsona bat kilometro larre itxuen dauena, baina bainaz kilometro horreik ondutxen ditunak. Eta ba, ez dakit, nik uste dut gakua dela entrenatzia, naiz eta hainbeste entrenatu, ba, ondo entrenatzia eta aktitudea jartzea. Eta nik uste dut ba, horre nire daukoten energia edo karakter horrek asko lagundu ustela ba, karrera bat ba, igual lehenago bukatzen. Zer, ez da atzun nire ustez, dauk aldia izan, baina eskoz behar nabak, baina igual falta jakien garbo edo mala hostia horregatik, ba, ez da bi bukatzen igual espresa bien baino hobetu hau edo ez da. Ba, behitu, nire hasi nintzen mutilekin eta bakarrik, oza, nintzen neska bakarra bestatekin. Eta aurrengo urtean jautzen zauen, eta orduen nintzen neska bat mutien munduan, oza, nahuen ni bakarri neskatik. Eta, ba hori, ba, hasiera baten, ba, klaro, txikitxoa zare, bueno, ondikan be bai, baina txikitxoa zare, edan hogare berdinak, baina, klaro, heldu esan momentu eta sinitzela bai mutil irabazten, eta orduen ja mutil batzu bai desberdite zauen. Ez eskizaren neska bat, eskizaren irabazi usten ere neska batek. Eta, ba, hor bai ikusten hauen ja, ostra, ba... Osa, partatetik ustatzen jatzen, en plan de, ostra, ba, behitu, demostratzen dut, neska bai aldogula, baina beste partatetik da, en plan de, joe, naz neska bakarra egisa da. Eta geraz izan ja, beste neska bat, bai taldian, baina hori, ja, justa zan infantil bigarren maila, eta nila kadetetan, ba, inman hauen saltua, ez bakarrik kategoria bezala, eta ekipoz bezala bai, eta jugu nintzen Tolosako Gipuzkoa berri taldera, orduan, zan kaja rural ondiokan, baina justo junitzen nien ja aldatu zuzik bizan, eta ja Gipuzkoa hogei berri. Eta hori, ba, salta hundi xena, ba, nire ustez neskekin hasi nintzen nian, eta ba, oin arte talde berdinen hau eta oso gustora. Ba, arte zuzten super ondo, eskubak zabalik, danok... A ber, beti da, ba, baten bat, ba, klaro, hasieran, ba, igual ez da insoziable o lo que sea, eta orduen, ba, pixka distantzia ez, baina generalien super ondo, eta gero horrek distantzia zaukien horrek jak kendu inzabien distantzia, eta oin arte ba, super ondo, super gustoran, ere ustez gare ekipo bat
nahiko ondo mudatzen garela, onber, beti daz bere bajuak edo justo momentu baten txartua edo betua, baina nik uste dut ekipo oso on bat garela, esate dut pertsonalki, eta hori, oso gustora nahu, hasiera batetik oinarte. Ba, ber, nik nota hona behin geixi nahi zezan, a ber, neskak betik dauko guen plan tema batzuk geixak gure arte nintzen ditut dugunak, ez? Konfiantza geixak dukotzun eskatea zitza ditia, mutilatekin nintzen ditu baino. Eta didez, ba, arreglan kontua, ez? Ua, eske tripako mina dauket, mutien nina, eta zein hori, eta joe, ba, berdin da, ez da izan, neskan nina esatezu, ba, eskako tripako mina, ba, dugu regla, eta ulertzen zue, bie bada oso zerbait utzi txetu eta dana. Eta orduen, ba, hori, nik uste diferentzia handi izena, ba, nesken eta mutien arteko elkarrizketa horrek, da gotzera konfiantza hogei xau, ba, esateko neskakin mutiekin baina. Nik ez dut uste, esan azenaik, txirunagi bat, inoz ez da bena emun arpegisa, baina ba, ikusi dut, Gipuzkoa herrien erakutsi guztiek garrantzitsuena hori dela. Osea, aurpegia emutia eta aktitudea edukitzea. Bale, bai, oso ondo da izatea, ez dakit, ba, Gipuzkoako txapeldun, ez dakit, Espainiako txapeldun edo berdin jat. Baina hor erakutsi guztie benetan esfortzuak ingo duztela aurrera itxia eta aurpegiak emutia, ze bestela ez ikasten. Ba, behitu, lehengo asteko asteburuak horretan, ba, izen zen, vamos, ez dakit zelan esan, baina azkenen zen Tolosan, dala gure ekipoko errixa. Esaten gauen, mazunez, errixan gaukin guztela jokatzen. Gero, Gipuzkoako txapelketa zen, azte horretan entera honitzen, eta zen hagin, bua, alberra duten errepikau, eta xigarren urtea jarraian izetia. Eta ba hori, laua zala bak ekigun, eta nire burua konfiauta geratu. Eza, gehiago, oza, a ber, nire konfiantza handixagoa da laua izaten bada. Ze, rodadoranaz, oza, a ber, ez dakit ondekan esena zen, baina rodatzen ez gatka izkin muten. Ba, akit ritmo altu baten bai aldotela jarraitu elitiak, eta, ba hori, hasiera baten zauen metabolante, eta enakien ez, ba, abertzen edukun entzen bukarara, baina guena izen zen metabolantia jokatu, eta lortu nahi irabaztia, eta gero, ba, ikusi nahi karrera zelan zoien, ikusi nahi, ba, atzeraen hoien, beti nahi hor aurreko pelotoi horretan, eta ba, lortu nahi nolaztia eta pasau nahuen meta eta enamen sinisten. Ze azken nien, oza, xegarren urtia eta enamen pentsetan juguen hileko maian irabaztea Gipuzkoakoak. Ja beste rolloa da, beste kategoria bat, asko desaiagoa, elitekin, zuentrezekin, eta enamen espero eta abeitu. Kristenko pustasuma. Nire lehenengo galdisa esan nintzen amena Madisona kompetitzen, esaten dugu. Eta ba hori leuko egunean zara larun bata inginun Kopa Espainiakoa eta gero Madisona Domekan. Hirurak zen puntu abliako parako eta han bigarrena noien Naia Lehena eta ba saiatu gitzen manteni duten gure postuak eta lortu nahi bisak irabaztea larun bateko bi probak. Eta horrek eman zuzten konfiantza puntu bat horregun egunerako eta Naian bisitan ustut bigarrena inzauela ez dakiten amoso ziur. Eta orduen ba hori ikusi ditzen bi fortina ginela ez. Eta horrek emozuzkun konfiantza da, ba, benga, bixar ingo ondo, benga, ba, porque beste ekipo batzuk zaukien, bueno, selekzioak, zaukien hobeto, igual, taktika edo teknika onagoa zaukien. Baina, gero bega rantzitsua da, daukotzun, ba, ez dakit indarra logisa, eta parte hortati bat egun alginula. Eta ba hori, hasi izan, oso orduri gauzen bixak ze gure lokaldisa izan batera kompetitzen Madisoneko proba. Neria Lehena dela Lehena. Eta hasiera batetik atera ginen bentaja, hartu ginen bueltat bentaja. Eta gainera gingu zen bakarrik, oza, etzan beste taldeekin goizela, ez gu bakarrik. Eta hori, ba, zien sei esprin, hartu ginen lehenko hirurak, eta gerri segitzen gure selekzioko beste taldia laguntzen, eurak hartzeko bai puntuak. Eta lortu gauen izetia, ba, Espainiako txapeldunak, eta besteak Espainiako hirugarrenak. Ba guztiz ez egisa zen. Ze azkenian, hemen dugu azetarra dira Espainiako txapelketak daukotzuna eta nahitik. Bai, scratch, puntuak eta dana. Eta nik uste dut hori pasau arte ez dutela esango nazela Espainiako txapelduna. Ze ondiokan badakit, baina ez da zutan guztiz asimilatzen pasau arte igual ba, Espainiakoak ez. Nik uste dut txirna gainean fijo egongo dela, baina ez dakitzen gozan profesional bezala edo ba, afizionau bat bezala. Elite maian edo dana delakoa. Eta, obviamente, guztako jaten izetia profesionalki, azkenien, ba, ikustu duzu, ba, bizitu duzu, zu nahi duzun bezala, oza, guztatze jatzun horrekin, bizitu duzu,
Eta gainera ezautuzu leku berrixa, jente berrixa, eta ez da dit, azkenien zure amets bat lortzia, zilek ez daun nahi, ez? Eta ba, bai, izango zen amets polit bat, bizitzia profesionalen bizitza, izatea profesionala, eta ba, igual zure idoluak izan din horrekin parte hartzea, ez, karrerak. Hori azkenien ustez bai da, igual, gehixen erakartzen dagoena mundu hortatik. Ez ez duzula, ostras, hori da nire referentia eta nabil berekin. Eta ez da dit, politxe izan mazan. Baitu guztizazu Leire gure taldekoa da, eta Leire nahiz eta jautze dauen bizikleta esan eretzat betik izango da referente bat gainera gure taldean dau. Eta emate dau kristoneko truko honak, betik dago hor pendiente goria erakusteko edo zein truko edo zer gauza. Baina, bueno, behar dauko beste referente batzuk, ba, ez da dit, mutietan be bai, behar dizpitez zagan edo, baina neskatan, ba, ez da dit, Mabi Garzia dibes da, Espainia mailan dauen onenetarikoan nere ustez edo Sheila Gutierrez be bai. Gero bai da Lourdes Oyarbiden be bai gustatzen jat nahiko eta ez dakit ba. Eske asko da, igual aste masaia gero bai ba Marian Bost eta holakoak, baina horrek kanpokoa die. Baina ez dakit, asko da. Azkenien bakoitza bai ikustezu gauza desberdina, ez? Igual bata sprinterra bestia ez dakit. Ba beitu. Neri laguntza duztien deixen den eurasoak asko. Eta hasiera batetik, jundinerekin karrera guztietara apoiatu guztie, ikusi bat daue noiela pixkat justu ez dakit, ba, no bisua, oindela asko ez dutela ikusten, bueno, bisa gare ziklista gainera, orden ba, imaginau, bez, bi ziklisten kalendarixua elkartzia, eta ba, hor egon die gure gurasuak ba, laguntzeko iruten ba, alde batetik besteira, gainera kanpokoa data dana, osea, imaginau. Eta gero, ba, kuadrillan, ba, ostras, ba, ni nahiko suerte uki edo zen, kirolarixak die eta ulertzen duzti ez. Klaro, betik esatut zuen, jo, garazi, atera, ez dakitzen, nire dago, imagina, ba, voleiboleko partida, baina atera binaz pixkat. Baina, bueno, ulertu duztie, gero bai, ba, pena da, ez hainbeste geratzea, bestatzu bezala. Baina, bueno, azken nien gustatzen jaten lan abilitzen, eta nik aukeratzen dut ez. Eta gero, ba, ikasketak, ba, ondo no jo indik, baina hori, ba, gauzatzutan hobeto, bestatzutan, ba, esan jondo. Baina, bueno, oindik nahiko ondo doi edana eta espero lan jarraitzea. Profesionalen sistema nintzen guztiako jaten ba, ez dakit ba, Europako munduko txapelketa batzuk irabaztia, oza, la kaina, eh? Hori azkenian, ba, eta non nahi dugun gauzala da. Eta ez dakit Giro Italia bat, edo proba honek dira nahiko prestigio dunak, edo baita txekuak. Azkenean ezin ezka guztetan etxien irabaztia, ez? Etxian guztetan jatzu, ba, alik eta hobetuen geratzia, edo demostratzia, betu, hemen hau, nik lortu dut onaino eltzia, eta ba, guztako jaten olako bizipen bat eukitzia. Nik horretara ez dut bai, alde batetik bai da behil pausa handiak ematen, ikusten da ba, hor Movistar, ez dakit, oin atera die, talde berri pilo bat, neskana, eta ikusten duzu da bizela bultzatzen, ez? Eta alde horretatik, vamos, jarraitzia holan, eta hunditzia. Baina ez apartetatik bai ikusten duzu, ba, bueltarin baten edo lokesea, mutilei, ordaintzu dutzien kantitatea handitu itxen dela eta neskana txikitu. Eta holako gauzetan da, enplan, agridulze, oza, bai, zabiz handitzen partatetik asko, baina ez dut zaiz geizten, eta ez dakit. Espero, oin emakumeak dabilen hartzen importantziakin, ba, hori jutea hobetzen, eta hori, nik uste dut, hobetuko dela, espero baietu. Eta holan jarraitzen da, ba, bai, baina, hola, ez dakit, azken nien hori ikusiko da, ez denborakin.